Bueno, Miguel Mari, ya semifinaletan zaude, uste baino errexo partidua? Bai, egin esateko, pues, ez duen uste ez partidu baino errexo izango zela. Bona, beldurra egin edoren ez, lagu Samuel nola itzen den pelotan. Eta, bueno, alderde ezatik, pues, behintzat pozik irabazi dutela goz, eta, bueno, a ber, zehateatzen egin erdu baten. Sakia no sondo atiuzea, baino errestuan ebai, ez? Errestuan no sondo sartuzea. Bai, sakatu, pues, nahiko kontentu ez, berak igual ez du hainbeste restatu. Zazpiak jatzen zer restatzen eta, bueno, alde duzatik fazidea hundi mainit. Eta, bueno, restatzen, pues, nahiko pozik ez betxatzen dut, kamperatu kompletu indutela. Bueno, partidu da, kamperatu ez partidu kompletu indutela eta, bueno, guain, horrengo larru bateko, pues, restatu ima beste partida. Urrizan kontra nola ikustezu, jokatu zenuen, udaran, partidu zaila izan zen, nola ustez izango alau? Korra ez, entrenamentu da nasku biltzen galkarrekin, eta beti korra ez, beti horre biltzen galkarrekin, batzutan ikirabazi, bestetan bera ikirabazi, eta bueno, hoxe da, ez fizikoki oso korra izan gora, eta partidu borro behar egin bat dut, bera ikirabazi nahi bat dut. Bai, beha etorri da ikustea, ze pixka bat ba, ber, nola zauden, eo, bueno, entrenatze baldin batzue badaki. Bai, izan dut ikusten ez, balkoan hortzean ez, digilatzen, nire faila garrapatu nahien, baina, bueno, ikusiko dugu ez nola ez den, batez ere, pues, haber partidu boli bat egiten dugu, porque atzoko partidu eta gaurko, pues, zia oso boli egitzen eta fizien ondutzeko, pues, tristia da ez. Eta, bueno, behitzat haber partidu boli bat egiten dugu, eta, bueno, jendea guztua egiten etxea. Ezkerrik asko, zorionak.